Etorriko da jozu? Etorriko delakoan nago? Ba, ni enagoa Etorriko dela esan du baina. Zu, Mikel, beti berdin. Mesfidati bat zara. Ara, atzore hemen egon ginen Josu etorriko zelakoan, eta ez errez. Utzi Josuren gaia, eta ez gaitezen lanean. Ongi da, zuk esango duzu. Ara, ez alduzu bidoia irakurri. Egia esan. Ez zindu sinetxe, ikasi ekarriko zenutelakoan nengoen, baina ikusten duten uela asmatu. Ni ere horretan nengoen olatz. Zuk irakurri alduzu? Jakina, irakurri ez ikasi ere egin dut. Zue lagunduko zen idatela eta lasai, etorreka ez? Laguntzeko pres gaituzu, Mikel. Baina, jakin izan baina nu, lehenago geratuko gineatekeen. Manengo, ez etzela erraza izango. Etorriko delakoan nago? Atzure hemen egon ginen Josu etorriko zelakoan egitura hauek egon aditzarekin erabiltzen dira gaienetan. Perpaus osagarria bai eta ez partikulen gainean eraikitzen denean, baietz eta ezetz esapideak erabiltzen dira. Nik baietz uste dut. Nik ezetz uste dut. Zu beti bezala ezkor zu ordea beti baiko. Itz egin alduzu berarekin? Ez. Ba nik itz egin dut berarekin eta bai esan dit. Bai esan dizula asin izten dut, baina ez dut uste etorriko deni. Ander, itzeko mutila da. Ark bai esaten badu, bai da. Hena ez bat ere, fio. Haren bai berehala bere ala eraman hori du Lorea, Ander nire laguna da. Kontuz gero zer esaten duzun. Bai, hori egia da. Biok oso lagunak zarete eta ongi dakizu haren baiezkoa askotan ezezko bihurtu izan dela. Bostak dira eta oraindik ez da etorri. Bostak, arraioa. Bani etoreko zelakoan nengoen, eta orain enago seguru. Orduan zer diozu baietzala ez ez? Ba, ni baiezkoan nago oraindik, baina dagoeneko zalantzak ditut. Mikel eta Ander, Ander eta Mikel. Azze parea, karakola eta barea. Guazen hemendik. Haren baiezkoa bere ala eraman oizu aizeak. Ba, ni baiezkoa nahorra, hendek. Baiez eta ezetz formek koa atzizkiarekin izen lagunak sorditzakete.